Gaurko honetan Gipuzkoako Foru Aldundiak adingabeak hobeto babesteko hartzen ari garen neurrien berri eman nahi e, dizuet. Horrela Gipuzkoako Foru Aldundiak onartu egin du adingabeak babesteko 26/2015 legean aurreik uste diren babes neurriak eta hoien e, jarraibideak. Neurri honen helburua da bermatzea adingabeekin oiko harreman aduten lan postuetan, askatal seksualaren aurkako delituaren batingatik kondenatutako pertsonarik ez egotea gipuzako foru aldun dia. Eta honek barne hartzen ditu seksu eraso eta abusoak, seksu jasarpena, ekzibizionismo eta seksu provokazioa, prostituzioa eta seksu esplotazioa eta adingabeen galbideratzea, eta baita giza salarezketak ere, hoiek guztiak ditu e, kontuan. Adingabekoekin tratua duten lanpostu eta zerbitzuetan baldintza izango da, aipatutako delitu hobengatik kondenarik ez izatea. Beste e, berrikuntza nagusi bat eta gainera hemen esan barra dukat, e, Gipuzako foru aldundia e, aurre hartzen diola eta aintzindari garela. Gipuzako foru aldundian adingabentzako adin babes e, klausulak Naitaskoak e, izango dira hemendik aurrera aldundiak egiten dituen adingabekoekin ohiko harremana duten zerbitzu edo laguntzen kontratazio publikoko prozesu prozesu edo prozedura e, guztietan.